Ongietorriak Aiaraldeko zuzeneko emanaldi honetara. Jadanik bagaude Aiarako jaietan, San Prudentziko jaiak hastea daude, eta utziko zaituztegu Iker Larrazabal pelotariaren hitzekin, berak irakurriko baitu pregoia berea da. Urrutiko etxearen ordezkoa elite txapelketan, binakako elite txapelketan, eta protagonista oso nagusia aurtengo kirolaren munduan bai Aiaraldean, zen Aiaran bertan, ze gogoratuko dizuegu, naiz eta Amurrioko klubean egin bere ibilbide gehiena, Iker Larrazabal berez Olabezarrekoa da, hau da, Aiararra da, eta, orduan hemengo jaien antolatzaileek ez zuten inolako zalantzarik izan, pregoilaria hautatzeko orduan Ikerri emateko ardura hori. Ikerrek, egin dizkiogun elkarrizketekin, azaldu du, berak nahiago duela final bat jendearen aurrean hitz egitea baino, baina hor egin du diskurtso motza, jaian gozatzeko mezuarekin, partaidetzaren kontuarekin ere, eta, esan bezala, oso motza, oso laburra, berak nahiago duelako ekintza hitza baino. Eta badaukagu hor, txupina. Beste txupin bat, jaurtiko dute. Bigarren txupina, hortxe doa. Esan dezakegu, esan aldugu, Aiarako jaiak ofizialki hasi direla. Gogoratu behar dizuegu, Aiarako jaietan ez dela falta aldarrikapena, hortze ditu zenbait administrazio batzarreko biztanleak, aldarrikatzen nahi dutela berriro, Gurutzetako ospitalea
erreferentziazko osasun azpiegituratzat berreskuratzea, eta hemen egongo dira ziurrenik ospakizun honen lehenengo ez dakit orduetan, baina entzat minutuetan bai, eta hor dauzkagu ere Aiara dantza taldeko dantzariak prest erakustaldi baterako, ez dakit hurbiluko gara agian. Momentuz txistulariak ditugu, txosnagunean erdian, baina hortxe baitu ere Aiara dantza taldeko dantzariak, suposatzen dugu txistulariak bukatu ezen pronto, urreatuko direla dantzariak. Eta hori ikusi ditzakegu, Aiara dantza taldeko gazteak beroketa lanak egiten. Agian gonbidatuko dugu Iker Larrazabali gurekin etortzen hitz egitera. Apa, Iker, zer moduz? Egingo dugu gauzatxo bat, bai, hemen txabertan, gau zuzenean, partekatuko dugu mikroa, bai. Bueno, Iker, ikusi berri dugu zure pregoia, aurreratu bezala, nahiago duzu finalak pregoia baino, ezta? Bai, nik uste dut igual lasaiago baten naiz, baina nik oso ordurin jarri naiz, baina nik uste dut igual urrengorako beto egin behar dut. Bueno, ondo egin duzu, baina zentratu zara mezu gutxitan eta argietan, ezta? Bai, nik uste dut igual bakarri bi edo hiru gauza egin dizut, baina nik uste dut igual portan dena, ez? Ondo pasatzea eta festa ondo gotea. Eta, esan duzu parte hartuko duzula jaietan, salbu egun batean, ez? Bai, nik bihar daukat partidua, baina aldudan guztia egongo naiz, nik uste dut igual bihar goizean kanborra da, eta nik uste hor etorriko nenzela, nik gustatzen zait asko eta etorriko naiz. Eta nola bizitzen du elitezko kirolari batek, halako, gogoko duen jai bat, baina argita garbi, nolabait balasta jarrita bizi behar duena, zezuk partidak dituzu, denboraldiaren une kritikoan zaude, orduan zaindu behar duzu sasoi fisiko, ezta? Bai, hor badakigu guztiok zaindu behar garela, lasaiago etorri behar gara, baina nik uste dut igual beste modu batean disfrutatu alda bai festak. Norbaitek zelantza baitu hor haukago Iker, ura edaten, formal, eta, dieta eta zaintza guztia prestatzen. Eta, azkenengo mesutxo bat zabaldu nahi baduzu jaietarako. Ez, bakarrik hori, disfrutatzea jendeak eta denak ondo gotea. Mil esker, Iker, ondo pasa. Hemen izan dugu Iker, eta orain bukatu berri dute txistulariek. Ikusiko du orain heltzen ote den dantzarien txanda. Ikusiko dugu, bestela joango gara alkatearen gana, urbilduko naiz ni alkatearen gana, bai? Kese, bentsa, egingo dugu hor elkarrizketatxoa, bai? Bai. Orain etorriko zaigu Gentza Lamillo, Aiarako alkatea. Kaixo, Gentza, zer moduz? Gaur multitask esaten dena, ez?
pregoi antolatu, txistua jo, txupina bota, alkatelanak egin. Bueno, ahora azkenean alkate baten, herri txiki baten alkaten lana, hau da, ez? Izan behin leku guztietan egotea. Bueno, eta aurtengo jaietarako, bueno, zera, mezu nagusia udaletik zein izango da? Bueno, azkenean zentzuz disfrutatzea, ez? Disfrutatzea bai, baina nik uste dut burua ondo esarritara eman behar dugu, ez? Eta azkenean, bueno, disfrutatzea. Pandemiatik etorrita gero pasaden urteko festak nahiko jendetza egon zen, espero dugu urtenetan baita ere horrela izatea, horretarako baita ere autobus zerbitzua jarri ditugu martxan, eta autobus zerbitzu horiek moldatu egin ditugu jende gehiago etortzeko, eta bueno, azkenean baita ere eskerrak ematea Aiarako elkarte eta talde guztiei, zeren beraieki gabe, jaiak hauek antolatzea ezinezkoa izango lirateke, ez? Bueno, azpimarratu behar dago agian, udalak antolatzen ditua doako autobusak, ezta? Bai, autobusoak doakoak dira, pasaren urtean etortzen ziren Laudiotik, Lujandotik Amurriora eta gero Arrespalditzara, baina urte honetan gerturatuko dira Laudio eta Lujando zuzen Arrespalditzara eta Amurriotik zuzen Arrespalditzara. Azkenean, jendea gehiago hurbiltzeko. Eta aurtengo, bueno, ez dakit berrikuntza edo, bueno, ez dakit, edo alde berri bat da, erasoen aurkako protokolo bat ja finkatu duzuela, ez? Gizarteratu duzuela, eta, bueno, ez dakit, irizpideren bat eman nahi duzun, bueno, herritarrei begira, horrelako egoera baten aurrean zela jokatu? Egoera horren aurrean agertzen baldin badira, ez? Nolabait, txosnetan dauden pertsonei formakuntza berezi bat eman zaie, beraiek badaukate baita ere protokoloa zein den, orduan txosneta gerturatzea, zeren bertan laguntza topatuko dute. Eta jaietan sartuta, zein izango da Gintza Alamillok gorde duen hitzordua jaietara berri? Bueno, gero bokata bat jan, gauez apur bat behintzat berbenako lehenengo momentuak aprobetsatu ezen, umeak azkenean baita ere ditugu. Eta, bueno, bihar Sanpurren txegunean tanborra da ikustea, eta, bueno, apur bat helduentzat gehiago, eta, bueno, gazteentzat ere puro relajoko berbena ere bertan egongo da, Patxi Perez ere, oholosteak, orduan, niretzat eta aiaratar guztiontzat, eta baita ere gerturatzen diren pertsona guztiontzat, segurazki ekitaldi bat egongo dela. Eta, bueno, ipatu duzu, Aiararrok ondo ezagutzen dituzuen jaiak, bakoitzak badaukazue zuen eguna eta zuen ekintza jarrita, baina kanpotik datorren batentzat, ze ekintza gomendatuko zen? Bueno, gaztea bazara eta martxa apurua nahi baldin baduzu, gauez, adibidez gau Luartza daukagu gurekin, Oian Bega, bihar baita ere, Orduñatik etorriktako talde bat, Markelin hori gauez egiteko, kirola gustatzen bazaizu nola ez Aiarako boloko txapelketa, ezin dira falta, baita ere Lujandoko frontoian euskal pilota, eta, bueno, txirrindularitzarako baita ere zen Aiaran ez da festa bat handia antolatzen txirrindularitza gabe, orduan, horrelako programa ikusi eta etorri. Ederto, Gintza, mila esker, tardetxo bat ateratzeko gurekin hitz egiteko, eta animo, eta, bueno, ea benetan guztiok ondo pasatzen dugun. Bale, ea horrela bada, eskerrik asko zuei. Bueno, hemen izan ditu Gintza Alamilloren alkatearen hitzak, esan bezala, deia, ondo pasatzeko, baina apurat burua lekuan mantentzeko, esan bezala, aurten protokolo, bueno, eraso matxisten aurkako protokoloa garatu eta finkatu dute, orduan, horrelako gertakariak suertatuz gero, hemen txosnan bertan bideratu behar da laguntza eskaera, bertako kideek bertan daudena. Jaso dute alako trebakuntza, orduan horrelako tamales, zoritxarrez, horrelako zeo zer gertatzen ba, buruan izan, protokolo bat dagoela, irizpide argiko protokoloa prestatu dutela, Aiarako udalean, eta gauzatzeko arduradunak, direla hemen kasu honetan txosnetako kideak, eta emakume erasotua jarriko da, balizko emakume erasotua jarriko da erdigunean, orduan horrelako arazoren bat izan ezkero, dudarik gabe, jo behar duzue, gure, hemengo txosnagunera.
Eta, bueno, badirudi administrazio batzarrek antolatutako elkarretaratzea bukatu dela, eta, bueno, agian hurbilduko gara apur bat ikustera Aiara dantza taldeko kideak hor daude beroketa lanak egiten. Hitz egin dugu zinegotzi batekin eta aipatu digu, oraintxe bertan aterako direla Aiara dantza taldeko dantzariak eta plaza hartuko dutela berehala. Orduan, geratuko gara hemen itxaroten, ea agertzen diren. Momentuz, hor ikusi ditzakezue, beroketa lanak egiten, emanaldia prestatzen, eta hor ikus dezakegu, dantza ezberdinak eskaineko dizkigutela. Edo nola ere, badirudi hau luzatuko dela, momentuz, luzatzen dizuegu eskaintza eta gonbidapena Aiarako jaietara etortzeko, Aiarako jaiak gozatzeko, ja daukagu prontzi barraskiloa oholtzan. Gaur izango ditugu, esan bezala, dantzariak, baina egongo da ere luartz, egongo da berbena, gogoratu autobusak dituzuela doan, bai etortzeko zein etxera hurbiltzeko, Amurrio, Laudiokoak edo zenbait administrazio batzarrekoak bazarete. Orduan, ekidin dezakegu autoa hartzea, alkoholaren edo beste sustantzien kontsumoa egongo bada, lehen ez du, esan bezala, autobus hori hartzea, ez da beharrezko aurretik izena ematea. Orduan, ez pentsatu gehiegi eta, etorri arespalditzara, hemendik igandera arte gozatu Aiarako jaiak eta mil esker, pantailaren bestaldean egoteagatik.